orain da momentua. Ez da batzera iterik. Behin kolpe hau eman da, ez dugu kolperik emango. Hainbeste kaleratze, hipoteka zabor, eta hainbeste ustelkerien ostian hartuko du merezi du, kabroi horrek. Denok argi dugu, ezta? 8 alaren gitxiautan, Jesusen tabernan hartzen dau kafea. Utza eta doblea. Tarren ostian, Pedro Mari Larrañaga kaletik abiatzen da banketxera. Ez da Pedro Mari Goikoetxea? Zena izango da, Pedro Mari Goikoetxea. Pedro Mari Larrañaga. Larrañaga. Bueno, tontokerik alde batera itxite, arirekoaz. 8 banketxea zabaltzen danean, hori izango da gure momentu. Eta orduen, fast. Arma prest. Bai. Autoa? Bai. Aurrera ba. Berandu izan baino lehen. Norbaitek espadu parte hartu nahi. Orain da kotxetik jaisteko momentua. Heldu da momentua. Kabroi horrek jasoko du merezi duena. Baina, zer da?